Gizakiok gure bizimodua errazteko edota abantailak lortzeko hainbat ekintza egiten ditugu, eta ekintza hauek eraginak dituzte ingurumenean. Bideo honetan espezie exotikoen merkataritzak eta animalien ehizak dituzten ondorioak azalduko ditugu, eta noski, ondorio hauek murriztu eta ekiditeko proposamenak emango ditugu. Gizaki eta beste bizidunen arteko ekintza bat da, non gizakiak beste bizidunak hiltzen ditu gauza desberdinak lortzeko. Adibidez, elikadura. Ehizak hainbat ondorio ekar ditzake. Gizakiari dagokionez, Espainian 2020ko lehen 9 hilabeteetan bakarrik Barne Ministerioak emandako datuen arabera 50 pertsona baino gehiago hil ziren ehiztarien tiroengatik, eta 600 pertsona baino gehiago izan ziren tiroen erruz zaurituak. Espezieei dagokienez berriz, espezie ugari desagertzeko zorian daude batez ere isileko ehizagatik, hau da, legez kanpo gauzatzen den ehizagatik. 2014 eta 2017 urteen artean bakarrik 100.000 elefante afrikar hil ziren marfila eskuratzeko. Guzti hau gutxi balitz, ehizak sare trofikoetan desoreka eragin dezake, batez ere harrapakin harrapari erlazioetan. Izan ere, harrapariak masiboki ehizatu ez gero, hauek ez dituzte harrapakinak ehizatuko, eta hauek ekosisteman gorakada izango dute, ekosistemaren baliabideak ustiatuz. Aipatu bezala, hainbatek ehizatutako animalia exotikoak merkatu beltzean saltzen dituzte dirua eskuratu nahian. Hau ez da animaliekin bakarrik gertatzen, landareekin ere gertatzen da, eta legez kanpoko salmenta honek hainbat arazo ekar ditzake. Ikus ditzagun bada. Milioika animali bere habitatetatik ateratzen dira etxeetan maskota gisa bizitzeko edota enpresa desberdinetan saltzeko, faunaren legez kanpoko merkataritza oparoa sustatuz. Beraien berezko herrialdetik kanpo dauden bizidunak dira. Landareak gehienetan interneteko web sareei esker trafikatzen dira. Agave amerikarra adibidez saltza debekatuta dago, hala ere web desberdinetan aurkitu dezakegu. Aipatu beharra dago desagertzeko arriskuan dauden bizidunak desagertu egin daitezkela espezie inbaditzaileen ondorioz. Adibidez, Afrikako loro grisa desagertzeko arriskuan dago. Orduan, bere ekosisteman hegazti inbaditzaile bat sartzean, ohikoena Afrikako loro grisa guztiz desagertzea izango da. Klimaxera heldu den ekosistema bat suntsitu daiteke. Izan ere, landare inbaditzaileak beste landare batzuen ekosistemara sartzean azken hauek hil egin daitezke, eta ondorioz kate trofikoen aldaketak emango dira. Eta honek desoreka bat edota ekosistema bateko suntsipena ekarri dezake. Horrez gain gaixotasun ezberdinak hedatu daitezke. Adibidez, 1970garrena hamarkadan Hego Amerikako loro batzuk estatu batuetara heldu ziren merkataritza ilegalaren eraginez. Hauek Newcastleko gaixotasuna hedatu zuten estatu batuetan, eta ondorioz 12 milioi hegazti hil ziren. Iragarkiren bat ikustean, salatu. Ez erosi landare edota bizidun exotikorik. Azkenik, arazonen aurka dauden asoziazioetan parte hartu.